Itsasoa mugimenduaren isla zuzena da, bertan ura arantz eta honantz dabilari. Batzuek esango dute etengabeko mugimenduan egoterakoan itsasoa beti ezberdina dela, eta ez dagoela inongo loturarik fluxu desberdinen artean. Beste batzuek ordea, olatuen joan etorrian lotura nabarmena ikusten dugu. Itsasoak etengabeko aldaketa dakar, olatuen joan etorrian pitzadurak sortzen delarik. Gazte konpartsarekin berdina gertatzen da, belaunaldiak alatuz doaz, baina aldaketa hauetan ez gara abiapuntutik hasten. Gure aurrekoen lekukoa hartu eta herria pizten jarraitzen dugu urtez urte. Herria alaitzen, bertan ez ditugunei elkartasuna adierazten eta errebeldiaz jokatzen. Hainbat belaunaldik hartu izan dute beraien eskuetan zisparen testigua. Baina testigu hau eman dugunok ez diogu gazte konpartsa gurea sentitzeari utzi. Aurten, zispak 25 urte beteko ditu. Borrokaz eta konpromisoz, baita jaigiroz betetako 25 urteak ere. Harin esaten da gazte konpartsak 25 urte bete dituela. Baina honek, bertatik igaro izan garen hainbat eta hainbat galakostarren esportzua, baino gehiago du atzean, maitasuna eta herrigintza ditu oinarri. Egunero ez dira 25 urte betetzen, eta horregatik ospatzeko garaia da. Hilabete hauetan zehar, hilabete bakoitzean lantzeko gai ezberdin bat aukeratuko dugu eta herriarentzako eskaintza egin beste eragile batzuekin batera. Urtarrilean hasita, presoen aldeko eskaintza aurrera eramanez, urrira arte, zisparen omenez jaialdi handi bat antolatuko dugu herrian. Urteurrenaren harira egingo dugun dinamika mende laurden herria astintzen lelopean izendatu dugu. Esan bezala, 25 urtetan herritik eta herriarentzako lanean ibili baita zispa. Hau horrela, data berezi honen aurpegia izateko logo txapelketa egin dugu zispa bere sentitzen duen orori eskaintza zabal. Txapelketaren epea amaituta honako hau izan da 25. urteurrenaren aurpegia izate erabaki dugun logoa. Nola ez, gure iratxoa beti oinarri dugulari. Urte berria, logo berria eta dinamika berria dugu aurrean. Aldaketa garaian ezinbestekoa da belaunaldi berriak gurera batzea, eta gazteon esentzia den errebeldiaz herria astintzen jarraitzea. Nola ez, dinamika hau ez dugu zizpakide berriengana bakarrik zuzenduko. Zizpa egiten duten eta egingo duten guztientzako dinamika da. 25 urtetan asko dira gurera gerturatu izan diren galdakostarrak. Baina herriko jaietan gure frogak ohituralez hartu izan dituzten kuadrillak ere. Badaude mozorro lehiaketa ezinbestekotzat hartzen duten hainbat eta hainbat familia. Gazte zein heldu. Herritar asko gara gure bihotzetan zispa dugunok. Urteurrena hau pertsona hauentzat guztientzat da ere. Gora Galdakoko gazteri errebeldea! Gora zispa!